Eta gero 18 urte ditularik hona etorri nintzen, ikaskuntzak burutzeko, eta gero New Yorkera etorri nintzen. Eta, bueno, Eskoziarekin harreman oso estua izan dut betidanik. Nire emaztea hemen ezagutu nuen, eta gero, bestea historia da. Hau da, lau hizkuntz mitzitzen ditut, baina badakit inoiz ez naizela izango edonona jakituna. Nire hizkuntza gian hoberena, edo zorrotzena, edo gorenena da marrazkitzea. Dudan hobe da, txapa eman ordez, marrazkitzen ditut gauzak jendeak begiratzeko eta ikusteko. Atzekoak zero marrazkiak dira, ez da? Bai. Eskaletxean gauz, Bizkaineko eskaletxean gauz. Guillermo, zuretzat zer da euskaldun izatea? Bueno, lehenabizi euskerarekiko erlazio bat, erlazio estua izatea. Euskaldun hitza esaten duen bezala, euskera izatea. Hori lehenabizi, adibidez, uste dut kulturalki euskera da gure itxasontzi handiena, edo barko insigniarik handiena, edo gure ikurrarik handiena da gure kulturien euskuntza. Ahalik eta hoberen edo gehienen saiatu behintzat mantentzen edo bizi irauten gure kulturi berezi hau. Ni azken finean, ni ez dut ulertzen arrokeri nazionala edo etnikoa edo raziala. Azken finean hori loderia bat bezalakoa da. Ni arronago urdina esategatik eta zuek esarire inor zeren gorlegia sarie. Hori azken finean hori tokatu zaitxu eta hori da. Baina sentimendu hori pizteko edo esateko beharrezkoa da niretzat egitea, lantzea horretarako, adibidez. Arronaz, zenarron izateagatik, zen lan egin behar duzu zenarron izateagatik, edo estrapotu dezakezu hori, edo zer ere nuen. Adibidez, arronaz lagunon izateagatik, zen egin behar duzu aleginak lagune edo ona izateagatik, edo langile honez naizela horretaz arronago. Euskaldunarekiko, nolabait, arrokeri hori senti dezakedan, zeren gure, horrego zentu dudan bezala, gure zenbakia bazegoen, ez? Bazegoen kantatu da, ezta? Orduan, batez ere, Euskal Herritik bizi izanez, areago garrantzitsuago iruditzen zait lan egitea, hori gure kultur berezi hori bizi irauteko edo mantentzeko. Zuretzat garrantzitsua da euskal kultura mantentzea? Jakina, bai. Zalantzarik gabe, bai. Eta ez da, nik ez dut sinisten kontzientzietan. Gauzak gertatu behar diren eran, baina nolabait bakoitzak erabakitzen ditu zer pauso hartu eta bakoitzaren pausoen arabera jasotzen ditugu erantzuna, ez da? Orduan, bai, oso garrantzitsua da. Azken finean, gure kulturea arriskun izan da aspaldi, gehiegi, eta oraintsu arte kasik esan ezik, bai, betidarik nolabait izan dugu euskalduna izateko erronka bat. Badago jendea gure izaera ukatzen dituztenek, Orduan, bai, oso garrantzitsua da bizi irautea. Euskeria eta euskara eta gure kultura ez dut zorien dago, baina bai, oso garrantzitsua da gure nultasunentzat, behintzat.